Kaixo, gaur ikusiko dugu nola ebaluatu dezakegun ikasle baten kontrolak ebaluazio irizpideka edo konpetentzika. Lehenengo gauza egin behar duguna da ariketen taulatxo hau sortu. Hau da, kontroletan ze ariketa sartuko dugun ebaluazio irizpide bakoitzerekin. Adibidez, lehenengo kontrolean erabaki dugu bat ebaluazio irizpidearekin ebaluatuko dugula lehenengo ariketako D atala. 4b ebaluazio irizpidearekin ebaluatuko dugu bat B, bat C, bigarren ariketa osoa eta laugarren ariketa osoa. 7 bat ebaluazio irizpidearekin lehenengo ariketako E atala eta 8 bat ebaluazio irizpidearekin bat A ariketa eta hirugarren ariketa osoa. Kontuan izan behar dugu zenbat eta ebaluazio irizpide gehiago erabili, orduan eta ordenagailuan gero sartu behar ditugula geroz eta nota gehiago. Beraz, hoberena da ez erabiltzea ebaluazio irizpide asko. Kasu honetan erabili ditugu 4 bakarrik, bai? Oso argiak direnak ariketa hauetarako. Eta beti ariketa bakoitza edo atal bakoitza egongo da lotuta ebaluazio irizpide batekin. Ez jarri ariketa bat bi ebaluazio irizpidekin. Bai? Bat B atala izango da 4 birekin. Bakarrik. Ez jarri beste batzuekin. Bestela nahastuko dira notak. Nahastuko dira. Bai? Bale, orduan, bigarren kontrolarekin gauza bera egingo zenukete, bigarren kontroleko ariketak hartu eta banatu. Banatu ebaluazio irizpidetan. Hori egin eta gero, egin behar duguna da goiko taulatxo hau. Hau da, kontatu behar dugu, adibidez, lehenengo ebaluazio irizpidea hau, bat ebaluazio irizpidea, lehenengo kontrolean zenbat puntu suposatzen duen 10etik lehenengo kontrolean. Bai? Bat D ariketak balio du 0,5. 0,5 jarriko dugu hemen. Laugarren 4.2 ebaluazio irizpidean dauzkazut hemen 4 ariketatxo edo 4 ariketa. Beraz, batuko ditugu 10etik zenbat kontatzen duten hemen eta jarriko dugu hemen 6,5 guztira 10etik. Hemen gauza bera kontatzen dugu eta jartzen dugu hemen eta besteekin egiten dugu gauza bera. 10etik zenbat suposatzen du lehenengo kontrolean eta 10etik zenbat suposatzen du ebaluazio irizpide hori 10etik. Beraz, gero batzen ditugu adibidez hemen 0,5 gehi bat, ebaluazio irizpidea lehenengoa da 1,5, 6,5 gehi 8,5, 15, laugarren 4,2 ebaluazio irizpidea, bai, guztira, bi kontrola kontutan hartuz, bat gehi 0 bat, bi gehi 0,5, 2,5, eta ikusten dezute 10 gehi 10, hogei. Beraz, zutabe guzti hau, balioko du hogei puntu. Eta gero ja hemen, segun eta zenbat ebaluazio irizpide erabiltzen ditugun lehenengo konpetentzitik, batzen ditugu. Kasu honetan bakarra daukagu, 1,5, konpetentzia izango da 1,5. Hemen egongo balitz adibidez bat punto bat eta bat punto bi, eta imaginatu bat punto bat dela 1,5 eta bat punto bi izango balitz 3, 1,5 gehi 3 hemen jarriko genuke 4,5 konpetentzia horretan, bale? Baina kasu honetan, nola erabili dugun ebaluazio irizpide bakarra konpetentzi bakarrarekin, berdina jarriko dugu hemen batura. Bale?
Hori eta gero, egin behar deguna da eunekoak kalkulatu. Zenbat suposatzen duen puntuazio hau eunekoetan. Adibidez, hemen daukagu, lehenengo konpetentzia da, 1,5 punto zenbatetik, bi kontrola kontutan hartuta, 20 puntutik. Beraz egiten dugu zatiketa, hau, zati hau, bider 100. 1,5 zati 20, bider 100. Kasu honetan ematen du 7,5. Baina nola guk ebaluazioan kontsideratu dugu bi kontrolak direla ehuneko 50 guztira, egiten dugu zati 2. Beraz da ehuneko 3,75. Gauza bera egiten dugu 15 zati 20, kasu honetan 15 zati 20 da ehuneko 75, beraz zati 2, ehuneko 50 kontrolak direlako ehuneko 37,5. Bat zati 20, eta gero egin behar dugu, zati 2 berriro, beraz da, ehuneko 2,5. Hemen 2,5 zati 20, zati 2, orduan izango litzateke 6,25, ehuneko 6,25. Beraz, egin behar dugu, hau, zati hau. Eta gero ikusi, segun zenbat balio duen ebaluazioan kontroloiek, bale? Gero, ebaluazio irizpidea, ehunekoa kalkulatzeko egin behar dugu. Zutabe hau, zati zutabe hau. 1,5 zati 1,5 da bat bidereun ehuneko 100, bai? Ebaluazio irizpide bakoitza egongo balitz, konpetentzi horrekin zatiketa eginez eta bidereun, bai? Hau zati hau, bidereun, hau zati hau, bidereun, hau zati hau, bidereun. Horregatik jartzen duen ehuneko 100. Eta kontrolekin gauza bera egiten dugu. Hau da, egiten dugu lehenengo kontrola 0,5 zati 1,5, hori da ehuneko 33,33, 6,5 zati 15 da ehuneko 43,33, bat zati bat da ehuneko 100, bi zati 2,5 izango da ehuneko 80. Eta beste kontrolarekin gauza bera, bat zati 1,5 da 76,77, 8,5 zati 15 ehuneko 46,77, eta besteekin gauza bera, kontuan izan, hau gehi hau izango da hau. Bale? Ehuneko hau gehi hau eman behar du ehuneko 100. Eta horrekin ja, egiten duguna da, ponderazioiek sartu ordenagailuan, bai, kompetentzia bakoitza zeuneko den, zenba den ebaluazio irizpide bakoitza ehunekotan, kontrolak ere bai, eta ondoren egin behar duguna da, ja, kontatu adibidez, ikasle batek, adibidez, bat D atalean zenbat puntu atera ditun, eta hori egin, puntuazio hori, zati 0,5, adibidez, hemen, atera badu bat D atalan 0,2, 0,5-etik, egingo dugu 0,2, zati 0,5. Atala hauetan batzen ditugu puntuazioak, eta egiten duguna da batu, atera duna kontrol horretan ikasleak, eta egiten dugu zati 6,5, eta gero hori bidera ikusteko 10-etik zenbat atera duen justo hemen. Gero ordenagailuan parametroan sartuko dugun balioa, bai? Ikaslean. Eta besteekin egingo nuke gauza bera, bai? Beti zatiketa egin behar dugu, gogoratu, ateratzen duen puntuazioa kontrolean, zati ariketa horri dagokion puntuazio guztia, edo ariketa horiei dagozkien puntuazio guztiak, bai? Eta izango litzateke, atera duen nota partzial hori, ebaluazio irizpide horretan. Hori sartuko genuke parametroetan, bai? Eta guzti horrek eman behar du, zuhaitzean, azkenean eman behar du nota bat, eta nota hori izango da, berez, lehen egiten genuen bezala, kontrol guztiaren nota berdina, edo noten batazbesteko berdina. Bale? Hau da, kontrolak konpetentzika nola ebaluatu behar diren, horri buruz jakin behar dezutena.